Ez da, jauna, zu bezelako jainkorik, handia zera, eta mirarigilea, zu bakarrik jainko, aitaren, eta semearen, eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Gietorriak guztioi, ospakizun honen hasieran, jarri daitezen jaunaren aurrean, apaltasunez, eta eska ezaiogun laguntza, eta errukia, gutaz erruki dadila, eta gure bizitzan bere grazia eman dizagula. Jesus jauna, galdurik zegoena, bilatzera etorri zarena, erruki jauna. Jesus jauna, guztion erospenerako, zure bizia eman duzuna, Kristo erruki. Jesus jauna, zeure seme alaba sakabanatuak biltzen dituzuna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiza altxua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Egin dezagun otoitz. Jauna, isurion bera zeure grazia gure bihotzera, bizitzako bide okerroro saiesturik, zintzo jarrai diezaiegun zure aginduei, zure laguntzaz, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Oseas profetaren liburutik. Horreloa mintzo da jauna. Itzu zaitez Israel jaunagana, zure jankoarana, zure gaiztakeriengatik erori baizera. Presta ezazue itzaldia eta itzul zaitezte jaunagana. Ezaiozue, ken ezaiguzu gaiztakeria guztia eta honez hartu gure Espainetako oparia. Asiriak ez gaitu salbatuko, ez gera zaldiz ibiliko. Gure eskuz eginei ez diegu gehiago gure jainko esango, zugan aurkitzen du umezurtzak errukia. Nik sendatuko ditut haien bihurrikeriak, eta bihotzez maitatuko ditut naiz eta ez merezi. Alde egingo du haien gandik nere azerreak, intza bezala izango naiz Israelenentzat, eta lilia bezala loratuko da, eta lertsuna bezala sustatuko. Kibu berriak sortuko zaizkio, eta haren ederra Oliodorarena bezalakoa izango da, eta haren usaia Libanokoaren antzekoa. Berriro haren itzalean atseginduko dira, garia ere du, eta maaztira antzera loratuko dira, eta haren izena Libanoko ardoaren bezalakoa izango da. Efrain, zera jola zaizkit neri zazi jainkoak. Nik erantzuten eta begiratzen diot. Zipres orlegia naiz di. Nere gandik datozkizu aleak. Nor da jakintzu hau ulertzeko, nor burutzu hau ezagutzeko? Zuzenak dira jaunaren bideak, eta hoietan dabiltza zintzoak. Gaiztoak berriz, erori egiten dira. Jaunak esana. Eskerrak zurik jauna. Ni nauzu jauna zure jainkoa, entzun nere mintzoa. Mintzaera ez ezaguna nuen entzun. Kendu diot bizkarrerik zama. Haren eskuek utzi dute zazkilana, larrialdian oihu egin didazu eta askatu zaitut. Ni nauzu jauna zure jainkoa, entzun nere mintzoa. Ekaitzaren barnetik erantzun dizut, Meribako uretan aztertu zaitut. Entzun, ene herri, zure aurka dudan aitormena, entzungo al nauzu Israel agian, ni nauzu jauna, zure jainkoa,
entzun nire mintzoa. Ez izan zuregan besteren jainkorik, ez jauretzi jainko arrotzik. Ni nauzu jauna zure jainkoa, Egiptotik nik zaitut atera. Ni nauzu jauna zure jainkoa, entzun nire mintzoa. Ai, entzun banindu nire herriak, Israel balebil nire bidean. Garimamiz janaritu nezake, eta arkaitzeko estiz haze. Ni nauz jauna zure jainkoa, entzun nire mintzoa. Bihotz berri zaitezte dio jaunak, hurbildata zeruetako erreinua. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aintza zure jauna. Aldi hartan, hurbildu zen Jesusen gana idazlari bat, eta honela galdetu zion. Zein da agindu guztietan lehenengoa? Ta Jesusek erantzun. Hau da lehenengoa, entzun Israel, jauna gure jangoikoa bakarra da. Maitazazu jauna zure jangoikoa, bihotz bihotzez, gogo gogoz, zure adimen osoz, ta zure indar guztiz. Bigarrena berriz hau da, maitazazu zure lagunurkoa, zeure burua bezala. Ez da, hauek baino agindu handiagorik. Idazlariak erantzun zion. Ederki maisu, egia diozu, bakarra dela jauna, ta ez dela besterik. Eta hura bihotz bihotzez, adimen osoz, ta indar guztiz maitatzea. Ta lagunurkoa, nork bere burua bezala maitatzea, erreopari eta eskaintza guztiak, baina hobea dela. Zuzen erantzun zuela ikustean, honela esan zion Jesusek. Ez zaude urruti, jangoikoaren erreinutik. Ta handik aurrera, ez zen ausartzen inor, ari ezer galdetzen. Jaunak esana. Idazlari batek Jesusengana hurbilduz horrela galdetu zion. Zein da agindu guztitan lehenengoa, importantena. Zesan nahi du galdera honek, beste hitzetan, zer da importantena bizitzan? Zer da gauza hoi, bai edo bai, egin barra daukadana? Gauza hoi, iten ez balin badet, naizta beste gauza asko egin, gauza honak baita, ez egin, gauza hoi iten ez balin badet. Gauza handioi ez baldin badau, beste gauza guztik, azkenen txikik die. Posible da, egun oso bat igarotzea horrela gauza importantena ingabe? Edo posible da bizitza oso bat pasatzea gauza importante hori egin gabe? Gutako bakoitzaren esperientzia pertsonalari ikusten badin badiogu, erantzun bari badaukeu, baietz, tamalez posible dago. Guk gure denbora, gure nekeak, gure esfortzuak, mila gauza txikiten erabiltzen ditugu. Baina garrantzitsuna, benetan garrantzitsuna, bat bakarra da. Nik badu sentsazioa, egun hauetan, bizitzen ari gean alarma egoera hontan, badu sentsazioa, agian perspektiba desberdin bat ematen ari digula. Bada momentu bat bizitzan, eta heltzen denean ikusten duzu argiago zertan importantena. Gure bizitzaren zentzua maitatzea da. Maitatzea bai. Maitatzea eta maitatuak izatea. Jangoikoarekin duzun erlazioa, jangoikoarekin dudan erlazioa
ez da jabe batek morroiarekin duena bezalakoa, ez da horrela. Maitasunezko erlazio da, konfiantzazkoa, aita batek bere seme-alabekin duena bezalakoa. Garai hau, garizuma da, garai bat ikusteko ze importantea dan gure aita hau, gure jangoiko hau. Eta gu, utako bakoitza, zu, ze importantea zaren aita honentzako. Hau da, bizitzako galtzarik importanteena, garrantzitsuena. Ni seme banaiz, gu seme bagea, zuek seme alaba bazerate, esan nahi du gure artean, anai arreba gerala, benetan. Garai eta egoera hau, alarma egoera hau, izan dadila garai bat gure bizitza zentrura eramateko, gauza garrantzitsuenera eramateko. Idazlaria konturatu zan hontaz, kontura uzan eta Jesusia esan zion. Bai, egia da. Esaten duzun hau, konturatzen naiz egia dela. Eta Jesus ez erantzun zion, honi? Hau esan zion amaieran. Ez zaude urruti, jangoikoaren erreinutik. Beste hitzetan, animo, animo, bide honetik zaude, ez zea iritsi guaindik. Gu ez da ez gai iritsi, baina bide honean zaude, animo, jarraitu hortik. Jaunak eman diezagula, garizuma hontan, jainkoaren erreinuan guztiz sartzeko doaia. Gu garen bezala, gure pobretasunekin, gure kontradikzioekin eta ahultasunekin. Eska dezagun, garizuma hontan, gure bihotza ekintza txikitan jarri ditzagula. Maitasunezko ekintza txikitan, gure familikoekin, ondoan ditugunekin eta jangoikoarekin. Hau da bizitzako gauzarik importanteena, horrela izan bedi. Senideok, edo zeinalditan egin behar dugu otoitz, baina betez ere garizumako egunotan zuzendu behar dizkiogu gure eskaria jangoikoari, Kristori adiago eta sutsuago egonez. Eska dezagun kristau herri osoaren alde, garizuma hontan ugariago janaritu gaitezela bere hitzaz gure etxeetan. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Eska dezagun momentu hontan mundu osoaren alde, mundu osoko eta gure herrian. Eska diezaiogun jaunari. Eska dezagun gaixorik dauden guztien alde, zaharren egoitzetan, helduen egoitzetan dauden guztien alde, beraien familien alde, jangoikoak momentu hontan, itxaropena eta argia eman diezaien, eska diezaiegun jaunari. Eska dezagun gu guztion alde baita ere. Jangoikoak eman diezagula, guk benetan behar duguna, gehien behar duguna, eta agianik ezagutzen ez dudana, eska diezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Emaiozu jauna zure herriari, bihotz-bihotzez, zu gana itzultzeko grazia. Uste honez eskatzen dizuna, zure errukiari esker, iritsi dezan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Bedeinkatua zu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Begira begionez jauna, takartzagun doaiei, izan bite zuretzat atsegingarri, eta guretzat salbagarri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai, zure izena bedeinkatzea, errukian aberatsa zeran jainkoa, Pasko argirantzako gure bidean, Kristoren pausoei jarraitzen diegun aldi hontan. Kristo bai da maitasunean adiskidetua izan den gizadiaren maisua eta eredua. Zu jauna, garizumako basamortuan barrena, irteera berriaren bidea zabaltzen diozu Elizari. Bihotz damutu eta humilduaz, mendi santura iristean, piztu dezagun geuregan, ituraren herri izateko bokazioa. Zure izena bedeinkatu, zure hitza entzun, eta zure miragarriak pozez ikustera, deitua izan den herri izateko bokazioa. Salbamen ezaugarri hauengatik, zure aintzaren zerbitzari diren aingeruekin batean, zure gorapenak esaten ditugu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izangoan jauna,
mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin eta Jose Ignacio gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria doatzoarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitza Eta alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Jainkoak Espiritu Santuaren bidez, bere seme-alaba egin gaitu. Horregatik konfiantzaz, esan dezagun, Kristok irakatsi zigun otoitza. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, eta emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. zure adezu erregitza, zure agospe eta gitarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuzera gure pakea, eta bihotz damutuak jainkoarekin adiskitetzen dituzu. Begira zure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emai uzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maida deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nere etxean sartzeko, baina sasoitz bat eta sendatuko naiz. Jainkoa, bihotz ez maitatzea, eta lagururkoa, norbere burua bezala maitatzea, erreo pari eta sakrifizio guztiak, baino hobea da. Kristoren gorputza.
Momentu hontan zuek ezin dezue jaun hartu, ezin dezue komunioa hartu, baina bai egin dezakezuela komunio espirituala. Hau da, bihotzez esatea, jauna, ezin zaitut nigan hartu, baina bihotzez nahi dut. Otoiz bat irakurriko dut, zuentzako komunio espirituala hau egin dezazuen bakoitzak etxean. Sinesten dut, Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, ta zu hartzeko gogotxo nago, baina une hontan sakramentu oran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz hartu bazintut bezala, besarkatzen zaitut, eta oso-osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadila sekula, zugandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, sarbedi zure espirituaren indarra gure gorputz harimetan, orain sakramentuz hartu dugun salbamena, bete-betean eskura dezagun, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Ikus entzule guztiok, hemendik aurrera, meza hau, harritokietako gure Ama Birjinaren ermitatik egunero ospatuko dugu. Astean zehar 7:00 eta igan eta jaiegunetan goizeko 11:00. Jauna zuekin, bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedeinkatua zerazu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu zazu gu pekatarien alde, orain eta gure heriotzeko orduan. Amen.